173 eragilek hartu dute parte 3. Tolosatzen parte hartze prozesuan. Saio presentzialetan 153 herritarrek parte hartu dute, eta postontzi eta web bidez 20 pertsonak helarazi dituzte proposamenak. Behin herritarren ekarpenak jasota, udal teknikariek guztiak aztertu dituzte, eta aurrekontuen osaketan dihardute ordezkari politikoekin batera. 17 saio presentzialetan jasotako proposamenak 2 multzotan sailkatu dira. Egitasmo zehatzak eta ideia orokorrak. Proposamen horiek Tolosatzenen ezarritako 4 ildo estrategikoen baitan banatu dira. Ardatz estrategiko bat zalako Tolosa pertsona ardaz duen herria izan behar zuela. Eta hor zentzu horretan jasotako ekarpen nagusiak edo mezuak dira herritarrak nahi dute Tolosa irisgarriago izan dadin eta jarraitu behar da nolabait hiritartze lanekin eta hobekuntza lanekin etengabe denboran zehar irisgarritasun hori bermatzeko eta baitarek badago nolabaiteko eskaera potente bat inklusiboagoa izatea Tolosa. Beste ardatz bat zan Tolosa herri hezitzaile eta kultura anitza, ez? Eta hor jarraitzen du urtez urte eskaera norantza berean. Tolosarrak hala sentitzen dutelako nahi dute Tolosa euskararen eta sormenaren ikur izatea. Gazteria ikusten da badalgoela behar bat aztertzeko ikuspegi integral batetik gazteria 15-30 urte bitarteko Tolosarrak zer behar eta zer bizimodu eta ohiturak dituzten hartara egiten diren eskaintzak edo eskaintzen diren baliabideak hobeto egokitzeko egun dituzten beharretara. Genero zeharkakotasuna indartu behar dela udal proiektu desberdinetan, eskidetzan lanean jarraitu beharra dela alor desberdinetan. Garapen ekonomikoaren inguruan, esango nuke, balioan jarri dela ekintzailetzaren ideia, hor badaukagu emari proiektua, eta gazteek ere begionez jo dute, gertutatutako gazteek ekintzailetza sustatu beharra dagola. Lurralde antolaketa eta ingurumenaren alorrotetik, transizio energetikoan aurrera pausak eman behar da dirala, praktikak eredugarriak ere behar ditugula txertatu Tolosan, nolabait imaginarioa lantzeko, herritarrak imaginarioa lantzeko eta joateko ikusten eta zipristintzen bere begirada datozen aldaketa horietan ikusten da baitare eta eskaera garbia da nolabait zirt edo zart sumardi txikin erabakiak hartu behar dirala. Eta gero oso arrakastotxo izan da adibidez herri eta landa eremuaren arteko loturguneak nola indartu eta konexio hori, Tolosa erdigune bezala eta landa lurraren mundua. Eta azkenik, hor da martxan dagoen proiektua eta horren inguruan baita ere jardun da udal ekipamenduen diagnostikoaren inguruan. Jakin badakizue egin dela nolabaiteko diagnostiko bat, zein egoeratan ditugun udal ekipamendu desberdinak, eta orain sartzen gara bigarren fase batean eta hor pixka bat importantea da nolabaiteko konsensu politiko bat baita ere, herritarren ekarpenaz gain, nolabaiteko ekintza plan bat zehazteko, ekintza plan bat urtez urte garatu nahiko dana, eta ezinbestean udal ekipamentuei eragiten dienez eta ekipamendu horietan erabilerak desberdinak aurrera ematen dituzten eragilei eragiten dienez, ekintza plan horren gauzatzea logikoki herritarrekin batera modu parte hartzailean burutuko da.